Gaur elkartu gara hemen Iruñean, Iruñerriko Ernairen izenean, azken urtean daramagulako salatzen gazteok bizi dugula egoera berezitu bat, Euskal Herriko gazteok. Hau prekarizazio prozesu orokortu batean itzultzen da, zeinek gure bizitzako esparru guztiak zeharkatzen dituen, bai posetxe bizitza problematikatik, lamundutik, zaintzatik edo hezkuntzatik adibidez, eta horretara atera gara gaurkalean hemen ere bai, gazteontzako bizitza duinak aldarrikatzera, etorkizun duin bat aldarrikatzera, eta badakigulako Iruña herrian eta bere auzo eta herrietan badirela 100 gazte, bestelako eredu baten alde lan egiten dutelak, eta alternatiba horri bide eta irudikapen bat ematen diola bakoitza bere errealitatetik eta bere esparrutik, eta guzti horrengatik eta etorkizun duin bat aldarrikatzeko, gazteontzako bizitza duinak aldarrikatzeko, kaleratera gara gaur. Egitaraua goizetik arratsaldera arte luzatu dugu. Goizean izan dugu maienguru interesante bat EH Bilduko eta Labeko kideekin, beraiekin osasun mentalaren arloa eta bere problematika aztertu dugu ikuspegi ezberdinetatik. Gerora bazkari bat egin dugu eta orain manifestazioa abiatuko dugu 5:30. Gure herriko gazteria.